Begira batzordea, mila bederatzireun da, larogeta mazortzigarren urtean, eratu zan, publizitatearen arloan, emakume eta gizonen berdintasuna bermatzeko asmoz. Urte askotako ibilbidearen ondoren, 2000 garren urtean, bere jarduera e, publizitateaz gain, komunikabideen alorrean, arloan ere, e, edatzea erabaki genuen e, eh, izan ere kontuan hartu zan ba, komunikabideek gizartean, errealitateren percepzioan eta balioen eraikitzean duten influentzia nabarmena. Lan hildo hori jarraituz, eh, azken asken urte hauetan komunikabide eta publizitate agentziekin elkarlanean eh, aritu gara eta lorpenen artean azpimarratu daiteke hori bera elkarlana, eh? elkarlana gauzatu dala. Hau da, erakunde eta medio eta agentzia arteko elkarlan bat hasi eta garatu dala. Honen emaitzetako bat adibidez izan zan, e, eh, etxebarri eta legebiltzarki ideak aipatu dauen bezala, e, eh, Euskadiko hainbat edabidek eta publizitate agentziek iaz sinatu tako publizitate eta komunikazio ez sexista izateko autorregulaziorako kode deontologikoa. Emakundek e, etorkizunean ere aurrera egingo du komunikabide eta publizitate agentzikin lanean eta urrengo pausoa orain arteko elkarlanaren balorazio ona ikusita izango da kodea sinatu duten agentzia eta komunikabideekin topagune bat sortzea, sare bat sortzea. Bertan, e, kode, kodea esartzeko estrategiak eta esperientziak elkarbanatzeko.